Bideo honetan ikasiko dugu nola ebazten diren ekuazio sistemak Gauss aplikatuz, baino matrizeak erabiltzen ikasi aurretik. Hortarako, jarriko dugu hiru ekuazio eta hiru ezezaguneko sistema bat, baino berdin egiten da, lau ekuazio eta lau ezezagun baldin baditugu, bost ekuazio, bost ezezagun, baino bai ekuazioak izan behar dutela linealak. Modelen bidez, lortu dugu sistema hau, eta modelek esaten du, ebatzi sistema Gauss metodo aplikatuz. Bueno, hor daukagu adibide bat, eta esaten dugu bukaeran emateko emaitza era honetara. Giltzen artean, ixa, i eta zaren balioa jarrita. Eta lekua daukagu hori idazteko. Kontuan izan behar dugu, modele gaizki eman dula, hor bi ikur segidan ez da posible, hemen daukagu plus eta hemen daukagu minus, eta hori ez da posible, horregatik jarri dugu parentesi bat. Jarraitzen dugu. Nola ebazten da? Gaussen bidez. Bueno, Gaussen bidez, helburua da lortzea eskailera forma duen sistema bat. Hau da, lehenengo ekuazioan hiru ezezagunak, bigarren ekuazioan bi ezezagun eta hirugarren ekuazioan ezezagun bakarra. Eta gero, atzeraka joan, lehenengo hirugarren ekuazioa ebatzi, ordezkatu bigarren ekuazioan ordezkatu dakigun ezezaguna eta beste ezezaguna ebatzi, eta hirugarrenian azkenean dakizkigun bi ezezagunak ordezkatu eta hirugarrena ebatzi. Bueno, modelek eman digun ekuazio sistema hau da. Lehenbizi hartuko dugu lehenengo ekuazio bezala, hiruetatik iruditzen zaiguna errexena. Adibidez, nik hartu dut bigarrena, baina bigarrena dauka arazo bat dela ikur negatibo asko ditula. Orduan aldatu egin dizkiot ikurrak. Hori da bigarren ekuazioa, baino ikur aldatuz. Orain, bigarren ekuazioa jartzeko sobratzen zaigu ezezagun bat, berdin da zein kendu, baina bueno, politagoa gelditzeko ixa kenduko dut. Eta hortarako hartuko dut hirugarren ekuazioa eta bigarren hau baino biderkatuta, biderriru eginez. Horrela, bueno, hirugarren ekuazioa berdin gelditzen da, baino bigarrena biderriru eginez gelditzen da minus bederatzi ixa, ken bederatzi gehi 12, zeta berdin 48. Orduan hauek ixa simplifikatzeko nahikoa da batuketa egitea. Batuketa egingo dugu. Ateratzen zaigu, behatzi ixa, ken behatzi ixa, 0 ixa, bosti gehi minus bederatzi minus laui, 8 zeta gehi 12 zeta hogei zeta, eta hogei eta berrogeita 8 batu, 78. Hemen ikusten da simplifikatu daitekela eta simplifikatua jarriko dugu. Simplifikatua izango da minus i gehi bost zeta berdin 17. Eta hau izango da gure bigarren ekuazioa. Oraindik falta zaigu hirugarren ekuazio bat, eta hirugarren ekuazio horrek izan behar du bakarrik ezezagun bat. Hirugarren ekuazioa. Bilatu behar ditugu ezezagun berdina dituzten bi ekuazio. Bat lehena aurkitu duguna eta bestea orain bilatuko dugu. Eta bilatzeko izango da lehena, oraindik erabili ez dugun lehena, egingo dugu biderriru, eta orduan gelditzen da hogeita lau ixa gehi 12 gehi 18 zeta berdin hogeita 16, eta bigarrena bider 8, eta horrela gelditzen zaigu minus hogeita lau ixa, ken hogeita laui gehi hogeita 12 zeta berdin 128. Helburua berriro da ixa kentzea, jake aurrekoan kendu dugun ixa, orain ere ixa, eta geldituko zaizkigu bi ekuazio bakarrik i eta zetarekin. Batuketa egingo dugu, gelditzen da minus 12 gehi berrogeita 10 zeta berdin 164, eta hau ere simplifikatu daiteke. Eta simplifikatuz minus 6 gehi hogeita 5 zeta berdin 80.
Bueno, hirugarren ekuazio hau indik ez da hau, zergatik behar dugulako ez ezagun bakarra. Orduan hartuko dugu lehen I eta Z-an lortu dugun ekuazioa eta hau, eta askatuko dugu. Minus I gehi bost eta berdin 17, eta minus I gehi hogeita bost eta berdin laurogeita bi. Lehena bider 6 egiten badugu, eta bigarrena dagoen bezala uzten badugu, eta kenketa egiten badugu, gelditzen zaiguna da, hogeita hamar zeta ken hogeita bost, dela bost zeta, berdin 102 ken laurogeita bi dela hogei, eta hau simplifikatuz, bueno, ez da, nahikoa da hau, hirugarren ekuazio izateko, ez, gure sisteman. Orduan, gelditzen zaigu eskailera duen sistema hau, era honetara. Eta orain ja, askatzen dugu, era errexera. Lehenbizi Z, ateratzen dugu lau dela, gero Z hori lau ordezkatzen dugu bigarren ekuazioan, eta hortik ateratzen dugu minus I, baino gero I, eta ateratzen zaigu hiru dela, eta lehenengo ekuazioan ordezkatuz I eta Z aterako zaigu hiru isa, berdin minus bederatzi, eta isa berdin minus hiru. Horrekin ja, hiru ez ezagunak atera ditugu, ordenatu behar ditugu modelen jartzeko, orduan da minus hiru, hiru eta lau. Eta grafikoan ikusten badugu modelen, geldituko zaigu horrela.